bizi gara patriarkatu batean eta beste herrialde batzuetatik etorri direnak, haiek ere etorri dira patriarkatu batzuetatik. Edo ezaugarri desberdinak dituen patriarkatu batetik, ez? Patriarkatua badakigu zer den, hor dago, hor jarri dute labur azalduta, gizarte antolakuntza bat non gizonek lehentasuna duten eta potere gehiago politikan, ekonomian, erlijioan, horrela definituko dut oso azkar. Eta hainbat eragile kolaboratzen dute horretan, politikariek, erlijiosoek, filosofoek, ezitzaileok noraino kolaboratzen dugun honekin. Eta hau da gure gizartearen deskripzioa eta etorkinek atzean utzi dituzten herrialdeen definizioa ere bai. Ez? Eta hemen interesgarria da konturatzea patriarkatuak ez direla berdinak, ezaugarri desberdinak dituztela, denboran zehar joaten da patriarkatua aldatzen, eta nire patriarkatua ez da nire amonarena, ez? Nahiago dugu gure momentu honetan bizitzea eta ez gure amonen denboran, ez? Desberdinak dira ere lekuaren arabera, ez da? Eta Alicia Puleok egiten du bereizketa bat inposak eta patriarkatuak daudela eta sedukzio patriarkatuak. Inposak eta berak zaten du patriarkados de coerción y patriarkados de consentimiento. De coerción edo inposak eta patriarkatua. Hoiek non arauek eta legeek esaten duten emakumeok eskubide gutxiago ditugula. Ez? Eta klaro, bururatzen zaigu, abertzen naizen, hau, Arabia Saudi. Ez? Non emakumeek hainbat jarduera egiteko gizon baten baimena behar duten, horre latera behar dira kalera jantzita, ez? Zerestela arazo potoloak dituzte legearekin. Bueno, eta gure familia batzuk datoz patriarkatu batzuetatik eta ze, bueno, ez ditugu hitz hauek erabiltzen de coerción edo inposak eta patriarkatu, baina intuitiboki izate, begira, claro, nondik datozen. Patriarkatu hoiek guretzat oso ikusgarriak dira. Gurea da de consentimiento, de seducción. Non, legeak izaten du berdina garela, baina hainbat modutara transmititzen zaigu hori ez dela horrela. Ez garela berdinak, ez ditugula eskubide berberak, ez aukera berberak. Eta gainera, hau transmititzen zaigu modu liluragarri batean. Ez? Edo guretzat oharkabe pasatzen zaigun modu batean. Ez? Eta, bueno, nien azetxetik ateratzen argazki hau gabe. Zenetzat da, zuetako batzuei erakutsi dizuet jada. Hau da gure patriarkatua. Ez duzue pentsatuko kirol berbera praktikatzen dutenik, ez da? Bai, praktikatzen dute kirol berbera. Bai, hau da, voleibol, ez da, ondartza voleibola, ez? Baina ekipazioak ikusita, nor pentsatu dezake kirol berbera praktikatzen dutenik, ez da? Bueno, hau da gure patriarkatua, ez nire amonarena, ez Arabia Saudikoa. Hau da gure panorama, baina hau, oharkabe pasatzen zaigu. Hemen, hau dira adin txikikoak. Begiratu, irudi hau, horrek ematen du analizatzeko, baina esango dut gauza bat bakarrik. Neska hauek ateratzen direnean, mutilek ez daukaten helburu bat dutela. Nabaritzen da, ez da? Helburu bat dutela. Eta helburua zein da? Bigarren helburua mutilek ez dutena. Gizon heterosexualen begiradari atsegina ematea. Erosoa balitz nesken jaskera mutilek eramango lukete. Ez da hitz gakoa erosotasuna, ez da hitz gakoa nesken kasuan.